duela 13 urte haurdunei heriotza tasa salatzeko eta prebentzio neurriak eskatzeko kanpaina jarri zen martxan. 1988ko kanpainari erikortasunaren eta amen hilkortasunaren prebentzioa deitu zioten. Eta gaurko egunaren, maiatzaren 28aren, emakumen osasunaren aldeko nazioarteko egunaren jatorria izan zen. 33 urte geroago, gure eskuietan atzera egiten dugu. Kozina Zentral Magik enpresak, Auzolan taldekoak, Kiron Prebenzionekin eta Fremap mutuarekin batera, ez dute onartu ardunaldiko arriskoa batik baja prestazioa ematea. Eskolako jantokiko begirale baten lanpostuan arriskurik ez dagoela diotelako. Gure beharrak eta eskariak ez zaia sola. Sistema kapitalista heteropatriarkalak ez dio ematen garrantzia gure osasunari, gure gorputzei eta gure bizitzei. Gure eskubideak ez onartzea, aurrean dugun diskriminazioa eta gure osasunari kasurik ez egitea laneko segurtasun eta osasunaren arloan onartezina da. Sistema honek eragin handia du gure gorputzetan, gure osasunean eta gure lanean. Eta horregaitik exigitzen diogu Kozina Zentral Magiri, Auzolan taldekoa, Kiron Prebenzioni eta Fremat mutuari gure lanpostuetako arriskuen balorazio eraginkorrak egitea. Gora borroka feminista!